Prentza bulegoa, webguneak, ikusentzunezko ekoizpenak, podcast, sare sozialak... Zer egiten dugun azaldu ahalko genizuke, baina edonork egin dezakela pentsatuko duzu, ezta? Izan ere, ziurtzat jotzen dena da gehien zaindu behar duguna. Baina ez kezkatu, guk zugatik egingo dugu. Komunikazioa eskaintzen urte asko daramatzagula esan genezake, baina egia esan gure lana asko zarago doa. Gaininformazioa eta kontsumo azkarra ugariak diren panorama honetan, Arro komunikazioan estrategia sendo bat diseinatu dugu. Ondo pentsatua, landua, bezero bakoitzarentzat neurrira egindako jantzia. Erritmora egokitzen gara eta sakontasunez komunikatzen dugu. Kazetariak izateaz gain, konpromisoa, implikazioa eta grina ere bagara. Eta horretaz harro gaude. Albistea dagoen tokian aurkituko gaituzu, edo zerren berri emateko behar den ekipoarekin. Eta libre dagoen eskuarekin pintxo bati helduz. Ekitaldiak aukera ematen badu, noski. Gure esentziari eusten diogu. Arro komunikazioa gara. Komunikazioa eskaintzen dugu, konfiantza ematen dugu.